Etorkizuneku 01 inauguratu dugu gaur bertan Badalaben, eta hemendik aurrera ikusten duzu, ez? Zenbat gauzarekin jolasteko aukera edukiko dugun. Instalakuntza hontan, alde hontan 3 obra daude, bata hauxe hemen inguratzen dagoen honek Nora Goialdek egin du eta izena du Isiltasun esku. Gero eratzean Iraitz Mateoren kapsulak daukagu, eta kapsula horiek egunerokoan hizkuntzak eduki ditzaken 8 errealitate ezberdin aurkezten dizkigu. Naiera de la Puente eta Jose Miguel Baenak aurkeztu digute oraintxe horri ikusi berri dugu Euskaldun elektronikoekin ametxe egiten duen akordeoiak, performance bada, eta hemendik aurrera ikusi ahal izango duguna performance honek utzi digun aztarna. Bestaldean daukagu Nerea Arrienek egindako edo sortutako itzultzeko eskubidea faula, izan dela hau guztia inspiratu duen kontakizuna, eta erakusketa honetara ekarri nahi izan dugu audio formatuan eta irudi formatuan. Benetan mereziko du, etor zaitezte eta ikusiko dugu elkar.